Nik dazkaten oroitzapenik zaharrenak esango nuke ikastolakok diala, eta hori zerbaitegatik izango da. Benetan gogoratzen ditut oso momentu goxok, politak, berezik. Ni oso gustua etortzen nintzen ikastola, txiki-txikitatik, eta nik uste nire bigarren etxe bezala ere sentitzen nula, oso leku segurua, konfiantzazkoa, hori goxua esan duten bezala. Eta gogoratzen ditut ez, haur hezkuntzan Mari Carmenek hor lurren kontatzen zizkigun ipuinak, edo ostiraletan makillak iski etortzen zitzaigula eta ematen zizkigula gaietak. Baita Ran Roverran koloretako uztaiakin, dantzan, kantatzen. Beti euskal giron, pozik eta oso gertuko harremana. Bai lagunakin, bai irakasleekin. Eta nik oso garbinekan nire seme-alabak ikastolan ikusi nahi nitula azten eta ezten. Nik inun bezalaxe, nire gurasok nirekin nintzuen bezalaxe, benetan privilegietua sentitzen naiz aukera hori intzuelako. Eta zergatik, azkenen ikastolak orokorren, herrigintzan oinarritutako kooperatibak eta ez da lau pareta hauen arten izten ikastola bat, ez? Herri mailan eragina handia daka, auzolana bultzatzeu, eta nik nahi nun nire seme-alabak ere hortan parte izatea. Eta noski, ezin dut aipatu gabe utzi euskaltzaletasuna bere ardatz nagusi izan da, nire seme-alabak ere nahi nula euskal zale amorratuk izatea, eta autua garbineka. Ikastolak bere ardatzak tinko mantentzen ditu, hortan tradizioa uste jo. Baina egia da aldaketa handik ikuste ditutela, lehen gelaka mugatzen zen hori asko ireki da. Eraikin aldetik eta fisikoki ikuste ditugula aldaketa asko, baina pedagogikoki eman duen aldaketa handia da. Eta nik uste zerbait aipatu beharrekoa dela ikastolak azkenen nazio ikuspegi bat dakela eta ikastolak elkarlanen aidea proiektu zoragarrik eta oso aberatsak sortzen, gero elkarbanatzeko, eta hori oso aberatsa dela iruditzen zait. Eta gero ikaslea zentruan dago, pertsonaren ongizatea garrantzia handia ematen zaio, emozioak ere askoz ere leku gehiago hartu du, nik esango nuke lehen baino askoz leku gehiago hartu duela gelan, eta konpetentzitan oinarritutako ikaskuntza izanik, uste hortan aurrera pauso handi eta positibo bat eman duela.